Konperrogeita mazazpik eta katakarakek, Iruñeko kale nagusiaren 54an dagoen eraikina erosi dugula. Baloren jarri nahi izan dugu urte bateko prozesua baino luzeagoa izan den zerbait izan dela. Ez baita erosketa ohiko bat, nola baite gu ez garelako enpresa bat eta Konperrogeita mazazpi ez delako banku bat. Eta, bueno, ez da bai da prozesu sakon baten ondorioz lortu izan dugulako. Zergatik erosi dugu eraikin hau, azkenean dagoen ideia garrantzitsuena, bada, Iruñeko esparru espekulatibotik atera nahi dugula eraikin oso hau, kale nagusiaren barnean 1500 metroko agarratu baino gehiago dituen txoko honek. Eta bueno, hori izan da lehenengo pausua. Eraikin honek Iruñeko historian oso pisu konkretua dauka, oso garrantzitsua, eta bai lehenengo eskola laikoa izan zelako, bai beste hainbat gauza gertatu zirelako, eta hemendik aurrera, bueno, zentzu sozialago eta politikoagoa izatea nahiko genuke.